Zuri duela 2 urte diagnostikatu zizuten balboko esklerosi amiotrofikoa? 2008an, uztailaren 18. Zer aldatu da ordutik? Dana. Orain ez dut lanik egiten, bajan nau, baina eskatuta ekotia inkapazidadearena pensionista izateko. Lehen banintzen pertsona normal bat, kako txartean, eta orain zailtasuna deko da zibilteko, eskuekaz, hitz egiteko gero eta motelago hitz egiten dut hori da honetatu da, ez da aragitxi, 2 urtetan, ez da egin ondino. Nola hartu zenuen? Txarto esango neukenik, ze palo itzela da. Neukan momentu hartan 9 eta 11 urteko seme alabak. Eta ez dakizu zen denbora, badekozu iraungo hitze data bat, eta ez dakizu ezebez, 2 urte izango diren, 3, 4, 10, ez dakizu. Baina, nik ikuste nagoen moduan nagoela ikusita, ez asko. Ibili nekez ibiltzen dut, baina, ibiltzen dut. Eskuak badeko da behitu. Hau, pintza egin nenke, baina besterik ez. Eta honetan ere, hau, atxamarrau, erakuslea orain dela gitxi galdu dut. Eta hau, honek ez deko ia mugimendurik, honek apurtsua gehiago, ez deko tindarrik, baina, jarraitzen dut zamamesera joaten, badeko lagun bat atorrena nire bila, elkarregaz jesartzen gara, ekarten hau partidu ostean, lagun honak. Gaixotasuna doa, espero zenuna baino azkarrago edo motelago? Askoz azkarrago. Hau azkarregi doa, 2 urte eta erditan, banago gurpildun aurkia erabiltzen dut, edo nora joateko. Enoa ibiltzen, etxetik eta ibiltzen dut, baina bestela ez. Ondo bizinaz, hala ere. Gustatuko litzaizuke jakitea zehatz mehatz zein izango dan gaixotasunan evoluzioa? Ez. Ez tozu galditzen? Gitxi gora badakit. Arnazketa kontu bat dala eta txarto bokatuko dala eta txarto ongo nazela, baina ez dut gehiago jakin gure momentu honetan. Etorriko da eta aurre egingo dutzat bere momentuan. Bitartean, bizi nahi dut dakidanagaz. Nahiko deko irungitze data horregaz eta listo. Baina jakingo banu, demagun. Besoa jauziko jatala, edo ez dakiz belarri edo. Ni horregaz ezin izango nuke bizi. Orduan, ego dute jauziko baiat, baina enterako naz bere momentuan ez orain. Eta ondo doakitola, nueste dut. Egiten dut, banoa, banator, ondo. Ela gaixo bati lasaitasuna ematen dio eutanasian legeztatuta egoteak? Bai. Nien azilko oe baten etxanda eta ez, azkenengo atzabota arte, olegongo zara, ez. Nik asko zarinau ez dakizen momentutan erabakiko dut onarte. Argitekot, sufridu aldik eta gitxien. Hau, bada sufrimendu txiki bat, ez? Momentu honetakoa. Jasangarria eta posi bizinaz. Espentsa. Zergatik animatu zeinen, elkarrizketa egitera? Puntazo bat iruditu jatan momentuan, eta bada betiko itxiko dan gauza bat. Epe luzerako hor geratuko da gauza bat, eta edozein momentutan gura dauena kale egingo dau. Unai bost urranditan bilatu eta
hor egongo naz, zuga ez berbaitan. Ez? Bai, hori pentsatut. Eta, bueno, bizibilitatea emoteko neri be bai, behar da purtsu bat.